Maiz lortu dezu ustekabian, bide hortatik abitzia. Maiz lortu dezu ustekabian, entzulia arritzia. Entzule ontzat eta zuretzat, erresta entenditzia. Omen aldirik onena dela, plazaz plaza segitzia. Abotsa ona eta euskera, izan leiken ederrena, asetzen dizkiguk belarriak eta asetu barrena. Ire lanak gaur omenaldia, oida bere zekarrena. Bersolaritzan bigarren zaude, ta nortasunez aurrena. Horri biltzen da bata bestera, hainbat lekutan kantatzen, eta joaten dan leku guztitan emozioa du sortzen. Jende guztia egon ohi da bere bertsoak entzuten, entzuten dezun bakoitzean gehiago zaitu harritzen. Zure onena eman oidezu, soziedadetan plazetan, ingurukoak ona botata erantzun obia bueltan. Zure orekak sarri jartzen du, entzulia desorekan. Urte luzian jarraitu zazu oraingo martxa honetan. Lehenengo zanoetara joan nintzen, aita huela babes, okerrez banaiz 17 urte, izango ituen edadez. Berso ederrak bota ituen, ikdeken habilidadez. Esaten genin egunen baten, hau txapeldun izan baietz. Jende guztia harrituen, ikeukan berso moldez. Ta orain txalo jodezagula, danok aitorren omenez. Galera hainbeste alegin, ondoren zeinek ez du eskerra atsegin. Zer utzi dit ordea eta zer eragin, bi sentsazio lotuta desberdin, asko egin dete eta ez dete zer egin. Lagunak behar dira hainbat alorretan, gertukoa ondoan albada hor bertan. Hainbat lagun ikusten ditut hemen bueltan, ta zer geratuko zait harreman horretan. Eskerronari eskerro bea zorretan. Uste dut ia aski izango dedala,
Naiz jakin eskertzeko asko daukadala. Elkarte berri bat da abiadan ala. Egun hau hartzen bada bultzada bezala. Aurrera egiteko bali